Telmo, zenbat aldiz abisau bitzut, argixak biztu aurretik, abisatzeko. A ber, nik ja amore eman dut. Atia zabalik itxiot, eta sartu daia edozein. Gaurko gonbidatuak baloia dakar eta kontuz. Igual baloikada bat hartzeko arrisko izango zuen berakin juntatzen bazarete. Az gaitezen! Bueno, lehen esan dudan moduan, gaurko gonbidatuarekin baloikada jasotzeko arriskoa izango zuen. Orduan, imagino deikezue gaurko gonbidatua kirolaria dela, baina ze kirol praktikatzen duen, nik baino beto berak esplikatuko dut zuen. Kaixo, Eider Elorza, gaurko gonbidatua. Kaixo, egunon. Dena ondo, gustora? Bai, gustora menegotiaz. Bueno, ezagutzen ezaituen antzat, jendia ongo ezagutzen zaitxuna ja, baina apur bat, zein zaz eta zeitzen dozu. Bueno, ni Eider Elorza naiz, Bergarakoa, eta, bueno, 18 urteko eskubaloi jokalarixa naiz, eta bueno, gaur egun naiztani Bergaran hasi nintzen, gaur egun Zarautzen jokatzen dut, eta, bueno, hor nabil nire kirol ibilbidean pausoak aurrera ematen, ikusiko naraino heltzen gan, baina, bueno. Ta eskubaloia, segatik aukeratu zu eskubaloia? Eskubaloia aukeratu neban, bueno, txikitatik izan eiz oso kirolarixa eta familixakin beti ibili izan eiz kirol munduan. Nere haitxak eskubaloi jokalarixa izan zen, bere gara izan, futboletik pasauta, eta... Ta, ona izan zen? Bueno, ez, Bergara maian, ez. Bueno, ona, beti, berak ibefikasi dago, eta bai, kirol munduan oso sartuta ibiltzen da, baina hori Bergara maian. Eta txikitatik ibili izan bai aiztiatani kirolian, lagunekin eskola kirolan eta holan, eta bertan kirola probatzen, eta gauza ezberdinak itzen, eskubaloia proba honean, piba guztau jaten, azkar harrapa honetan trukilua, eta orduan pausoa manean, eta Bergaran hasi nintzen Bergarako eskubaloi eskolan. Eta hasi zinen horretan, baukozu erreferente bat, igual haitxa bere izango da, baina bestela aparte, astapen horietan, erreferente batzuk ezu? Ez, eskubaloian eretako esan kirol bat futbola bezala txikitatik entzuten dozula jokalarixen izenak, ezin Messi, ez iztakize. Orduan bai izan mundu berri bat niretako, eta haitxak hasieran izan kontemplatzen, zuek eskubalean apunta baizik, eta guri guztau jakunian, berak izan zen, ostra, behitxu, eskubaleia probauzen ki, ez dakizer, zabaldu jakunate hori, eta orduan jaz egina pixkat mundu hortan sartzen, ikusten gero txapelketak, kirolarixek ezagutzen, eta pixkat ja hori sortzen referentzia hori, hasiera hortan ez neukana bai, haitxasala, berak animoz ostala bai, baina gero ez neban ezagutzen jokalaririk hasieran, edo ez neukan referente bat, bera bai izan Euskal Herri mailan ekipo potentia, eta da gaur egun, eta hori izan pixkat referentzia, baina ez, hola... Hori, disfrutatzeko apur bat, ez hasi zinen, ondo pasatzeko. Eta lagun artian, hasi lagun batzuk, eta gusta. Eta... Orduan, hasi zinen Bergaran, eta zein izan da zuen ibilbidea oin arte, apur bat horren inguruan hori labur biltzeko? Bai, zinitzen Bergaran 11-12 urtekin, eta hori, initxuan infantil eta kadete kategorixak Bergaran, 4 urte uste dut izan ziela, tartean COVID-a pasauta. Orduan, hor urte bete erdi geldi ebili ginen, entrenatzen, eta izan zapixkat, kostaguin jakula martxe hartzea, eta kadete maila bukaeran, Elgoibartik dei bat jaso neban, onduan dagoen klub potente bat izan da, eta bueno, juvenil maila Euskal Ligan zeuken, eta gu beti territorialean ibilitzakoak, eta oso aukera ona izan zen, pausu hori emateko, eta gainera konfiantza guztia jarri zeben eregan, ni eskerti izan naiz bebai, eskerti bat falta jakuen, eta pausua emanean, juvenil mailan, eta 2 urte initxuan Elgoibarren jolasten Euskal Ligan, lehen urtia, juveniletan, eta bigarren urtean ja seniorretan zilarrezko mailan jolasten. Orduan hori 2 urte Elgoibarren, super gustora, eta hurrengo urtean ja Zarautzera inoan saltua, beste dei bat jaso neban, eta oso ondo, oin arte temporada hau indot Zarautzen, eta oso pozik. Hor beste galdera bat okurritxu jaz, esan duzu eskertixak zarela, hor futbolian bezala da, eskertixak apur bat
solicitauta dauen gauza bada, ez? Bai, egisa da ez gala asko, eta badago postu bat, justo hori, estremuan oso espezifikoa dela, eta azkenean bezuakin angulo asko irabazten duzula, eskertixa izan da, eta oso espezifikoa da, eta asko ez egotiak, ematen da berreztasun hori, destakatzen balin badozu pixkat, badaukozula aukera gehiago, edo, zaku hortan sartzen zela. Bale, Zarautza iritzeza, Zarautzia ondonduan ez dau, apur bat kilometro gehiago enbidia, eta zela moldatzeza. Zarautzea familizaz entrenatzera. Bai. Eta aztian zen bat aldiz? Aztian lau aldiz juten naiz, bai, hori da. Lau aldiz eta gero asteburutan partiduak. Partiduak etxean izaten dianian, Zarautzen izaten dira, eta kanpoan izaten dianian, nazional mailan jolasten dugu, baina dago banatuta zonaka, ligako talde ezberdinak. Orduan hartzen dugu Euskal Herrixa, Kantabria eta Zaragoza, Aragoiko, eta Lleida bai aurten tokau jau. Orduan hori, ni berez oin Gasteizen bizi naiz, Gasteizen ikasten dutelako, orduan autobusean ibiltzen naiz, aztian ziar bueltaka, eta hori, eta gero asteburutan autobusa jartzen dozku klubak, eta egisa da nik daukatela erreztasuna, Zarautzen familia daukatelako orduan bertan badaukat etxe bat, edo zein momentutan han loin nikelako. Baina bai, autobusian, bizi naiz. Horon Gasteizetik, Zarautzera, Zarautzetik Gasteizera, eta batzutan igual Bergarara. Batzutan agertzen naiz Bergarara. Agertzen zaz batzutan. Eta ero gure podcastera. Hola, Sabiz, gora eta bera. Ondo. Eta hori, ja Zarautzen, ze zenbaki eta ze posizioetan jolazte oso. Eskertixa basaz, ez dut uste erdixan jolazte osunik, banda batea jolaztu gozu. Eta parte zenbakixa eta zein dago gozu? Bai, jolazten dut 89xakin, azkenengo. Eta segati 89xakin. Bai, Bergaran ni hasi nintzen, urtero ematen zozkuen kamisetak aukeratzeko. Eta beti izate ginen, como los números más raros, beti altuenak, eta hori, ez dakit, mutiak hartuko zeben, seniorrak hartuko zeben kamisetak gustatzen jakuenak edo, eta guri galitzen jau hori, 92, 97, 92, eta olakoak. Eta ni hola egun batian ikusten, esan nean 89, azkenengoa niretako. Hartunean hori, eta gero Elgoibarrera junitzanean, ja eskatzen zozkuen abizena jartzia, senior maian zilarremezko maian, derrigorskoa da abizena jartzia, eta eskatzen dut zuen, numero bat. Neri inoiz zuzten eman aukera bat, aukeratzeko numero bat, beti zan, pues... Dauena. Hori da. Orduan oso nostalgika jarri nintzen, eta zanan, 89 aukeratu bia dut, Bergaran horrekin jolazten eban. Berdina. Eta hori, eta hon Zarautzen bebai aukera mazazten eta berdina, ez dakit. Eta esan dozu, ikasten zabitzela Gasteizen, hori, bi gauzak ustartzeko, kirola ja, ez da profesionala, baina komenta oso gisa Lleidaraino familia zera etela partidaren bat jokatzera, hori ustartzia zela da. Nola zabi zeduten, ze lehenengoko urtia izango da zure kasuan unibertsitatean? Bai, karrerakoa bai. Orduan, nola indozu urte hau, zela ibilizaz? Bai, egisa da hori, ni txikitatik eukiotela bastante bizino, pilo bat gauzetan izan naizela eta ikasi dotela. Hobeto esan da, ustartzen gauza ezberdinak eta bakoitzari bere denbora ematen. Eta batxillerrian noanean bebai, Elgoibarrera juten nintzen, junda etorri, lau entrenamentu bebai aztian, eta holan. Eta urten kostau jat, geixau distantzia gaitxik eta horredan gaitxik entrenamentua berandu dia gabian, eta orduan kostau jat, baina, nik uste nahiko ondo eraman dutela, baina hori, osea, trotia gustau bi jatzu lan ibiltzeko, eta prestegon biza bai fizikoki eta bai mentalmente hori aurrera amateko. Eta geixau dakizunean, zure ondokoa igual, zure klasian onduan da ona jarritxa, balazeila ze dagoela, edo jala klasera eta gero etxera, eta zu klasetik irten motxileain, eta junbiza Zarautzera, eta gero buelta. Baina, hori batzutan bai frustrazio bat sortzen jatzu, porque, claro, zuk izan duzuna, ez da profesionala, hau da, exigentzia oso altua da, baina batzutan bueltan jasotzen duzuna, bada kaka bat. Bai. Porque, sabiz, hori, autobusian egun osua, gero azte buru altzen da, eta ez dokozu zapatu librerik, eta batzutan frustrazio hori sortzen da, me kompensa, ez? Baina, gero nik uste nahiko ondo eraman dutela. Eta ikasketak gustatzen gatzu ze zabitzen ikasten, ze zabiz ikasten? Nabil ikasten historia, Gasteizen, eta bai, oso gustora egiz esan da. Orduan, bi gauzekin gustora eta horrek belagunduko da. Hori da, bai, azkenian, espaldin majatzu gustatzen nik uste bai izango zala, baina hori nik topau dut lekua bixetan, hasi que gustora. Eta eskualoiakin segitzuta, talde kirola da. Ustot, izango dela eskualoian inguruan gustauko batzun gauza bat, baina zela erute oso. Azkenian, talde kirola denean, gaizki jokatzen denean,
ikusitzen da, hobeto jokatzen dozunean ikusitzen da, nork zuetaletik zein dauen apur bat gaizki ikusitzen da, zela eruten da, zela anima ubierzari zuen artean, zela eruten da hori. Bai, zaila da, talde kirolian jolazten dozunean, ez da nire ondokoa nire ekipoko bat da, osea, nire ustez oso garrantzitsua da lagunak itxia, sortzia atmosfera bat nun gustora zaren eta daukozun, hori, ze dia momentu, tensiñoko momentuak, eta, bueno, kadete batian edo territorial batian jolazten baduzu, baina olako nivel batian nun batzuk aspirazio batzu dauzken, beste batzuk beste bat, osea, batzuk badare hor nire ekipoko batzuk eta olako ekipokotako jende bat badago proiektzio batekin, etorkizunerako proiektzio batekin eta bila daut dana, eta beretako bere bizitza izango da. Beste batzuk igual dare, pues, bueno, tokau jatzara duten hemen jolazia eta gustora nago, baina ez, orduan, olako gauzak ezautzen jakin biadia, identifikatzen, eta momentu txarrak darenian, batez behar ez aurrek urtean Elgoibarren temporada oso zaila izan zala, olakotan oso zaila da, ze ez da zure burua bakarrik, da zer jarrera ukitzen duzun taldian, zelan afrontatzen dituzun, dago jokalarixen arteko agarremana, entrenadoriekiko harremana, orduan gauza asko dia. Eta zaila da, baina gero bai aldi berian bada oso gauza politx bat taldeakin konpartitzia olako gauzaik, eta inkluso gertabal jatzu entramentu batera jota desmotibauta eta gero juten za, eta ekipokoekin jijaja eta superpozik. Orduan bauzka bere bi alde. Zarautzen apur bat ja diferentia izango, Elgoibarren juguen ilazin eta zure adineko jendiakin izango zen, baina Zarautzen apur bat izango da danetik, egongo zure adineko jendia, eta igual egongo baten profesionaletan aritzu dana, eta oin da bilela, ja adin batera hildu dala, eta ja bila eta badago jendia etortzen dala entrenamentura lanetik korrika, goiziko zazpiretatik lanean da bilela, eta gauza pilo bat, bai. Hori be niretako oso aberazgarrixa da, adin ezberdinetako jendia, herri ezberdinetako jendia, eta lehen ez dutena, bat, hori, igual dagoela bere bizitza bolkatzen eskualean, eta igual daukala etorkizunerako kriston aspirazioak eta dabil horretan lanian, eta beste bat, hori, datorrela lanetik, eta gustora beretako deskonexio momentu badala. Orduan hori bai, jakin beda baten, baina bai, jende ezberdinekin konpartitzia aldagela behi oso politxa. Orduan, hola, balorazio bizkor bat itxeko, honek kirol hone daukon alde hone edo txar bat, o zehose, hau da, txarra eta hau asko gustatzen jaten hau da, zehose, nabarmentzekua? Asko gustatzen jatena, badala maila bat edo badala kategoritza bat eta justo Zarautze ekipoan bebai, usto hartu alditzuzunak kompetitibidade sano eta gogortxo bat, hau da, exigetzen dotzula maila bat, konzentrazio bat eta partidotara ezin zara ala moduz jun eta entrenamentutara besta, baina bebai permititzen dotzuna, pixkate zure hobi edo deskonexio momentuak izatia, entrenamentuak gustora eta goguakin hartzia, baina ez zerixo egi, badagola pixkate ambiguidade hori eta ematen dotzula desberdintasun hori. Eta txarra bebai, zentzu hortan bebai, konpromesu mailak aldatu itzen diala, ni igual nagola azte batian topetara, Gazteizeti Zarautzera jumena izentrenatzera lau aldiz ezakize, eta beste bat igual, badago, eusken eri, igual no me apetece mucho, ez dakize. Orduan hor bai sortzen dira rifirrafiak eta hori, baina bestela, bai, ondo. Eta kirola, ja ikuste dozu nien, esango zenuke, eozeinek egin daikeen kirola, ja, a ber, zure mailan, obviamente ez, baina esaten dagoen pertsona, kirol bat egitxot, eskubaloia oso zeizengo da, ez, eozeinek, beko mailetan, bai, hori bai, talde bat edo klub bat dago momentuan eta badagonian horre zer funtzionatzen da bela, bai da kirol oso egoki bat, disfrutatzeko eta jolasteko. Egisa da, ez daukala adibidez futbolak daukana, hau da, futbol batek, zu, juntatzeza zure lagun batzokin patixuan, hartzen dituzu bi jertze porteria moduan, baloi bat, eta badago jokua, eskubaloian ez da hola, babia dozu area bat, ezakizer, da pixkat komplikau haua espontaneoki kirol hori sustatzeko kalian eta holan. Baina gero ja talde baten edo klub baten nahiz eta xumia izan, bai, totalmente mundu guztian dako da eta probatzeko eta bai, oso... Ze hori izango da apur bat, ez? Kalian eta ez da nezain beste jolazten, ez da saskibal... Umiak juntatzen dira eta futbolian jolazten daue, saskibaloian, baina
Gau, eskubaloia, pista, hortako pista bat behar da, ze arean kontu hori da basikua, ez? Orduan, imagineu ja pertsonatek esaten, ni ja futbola, eskubaloia, esaten, eskubaloian hasiko naz. Ze esango zenioke, ze gomendiz emango zenioke? Egisa da, badala zentzu hortan, kirol guztiak, baina eskubaloia bai da teknikoa, hiru pausuen asunto hori eta txikitatik hartzen baduzu asko erreztasuna handixa bakin ingo duzu. Baina, beti dare alternatibak eta nik esango netzake, lotzabari juteko, probatzeko. Justo, Bergara maian balin bada, Bergarako kluba kriston ambiente hona dauka, sanua eta humila orduan zentzu hortan arazoarik, eta nik uste dut hori disfrutatzeko, eta espalin bada moldatzeke jokalari moduan, badagola porteria bebai, jende asko ez da bela nahi izaten porteria sartu, eta badagola hor bebai, ez dakit, badarela alternatibak eta hori. Nera itxadibidez, 22-23 urtekin hasi zen eskubaloian, eta gero super gustora. Porteruan abe, ajilla izan bida, Bai, eta ez tozu giar beldurri baloiari, porque batzuk enuten batzuk kristonak, hori bai. Baina gero jokalari bezala bai, oso kirolzea da, ajilla izan bizaren kirola. Bai, koordinazioa aukibia duzu, hankak pausuak eta neurtzen, gero saltuan bezua etzetik etaratzen, eta landu bida duzu, koordinazioa, indarra, eta pixat, bada kompletua, kirol kompletu bat. Eta gero, komenta duzuna, nik telebistatik ikustu dutenian, beti atentzioa ditzu ezta eskutan eromentzen duzuen. Resina. Hori, aitzeten da baloia hobeto eusteko, eta egongo dia normak, ni ustez, igual behar da, igual daneti botatzen duzu eta... Bai, dane batzu botatzen da bela pilo bat, beste batzuk ezebez, baina ez dago la araututa zenbat bote behar Eta aparte, zehoz geixotako balixo da hori, o bakarrik agarrerako... Bai, da, baloia ondo eusteko, ze, karo, bestela gero izerdixaken eta oso, kriston txapuzia itxen duzu, baina bai, hobeto eusteko baloia eta jokua bai ematutza bizitasun bat, eta gero, hori, gero ja resinan bitxarte zinzenke efektuak eta olako gauzak itxen diana. Berez horretarako da, jolazen dugu baloi batekin esku tamainarako nahiko handixa gelditzen dela, orduan ja resinakin ondo. Oin egisa da, biztela saiatzen kentzen, resina, eta itxen baloi batzuk ekartzen debela autopegamentu bezalako bat, eta probatzen, baina oingo ze, nik gustora nago resinakin. Kau, saskioloien egon dia, irakurrita dugot eskandaluak igual norbaitxek eskutan ze saskioloian ez da, horako gozak ez da, eta emutea bezez, baina hor ondio baloia handixo bada. Eta hor resinakin edo jolazten bozu, dauko zuen gantxe bat. Bai. Eta beti interesgarri segirutu baten asuntoa da. Geo, gidoiakin apur bat, jarraitzeko zefanik naz apur bat, Euskal Herriko panorama zela ikuste oso? Euskal Herrixan badago, eskubaloian potentzia bat, de hecho, ni izan nien Euskadiko selekzioakin, Espainiako selekzio autonomiko, kompetizio autonomikotan eta Euskadi beti izan da potentzia bat, edo, favoritotako bat. Geixen bat izango nahi juvenil maian, baina, eta gero klub maian bebai badago potentzia bat eta inbertsio bat. Eta mutietan baina nesketan nik ikusten dute klubetan gero ez da geixo dagoela apostatzen, bera dago oso erreferentzaltezuna handixakin, Zuazo bebai Bilbon oin bigarren mailan dago, baina igotzeko dago, Iruñan dare ekipo bastante, da nahitasuna bebai dago fuerte, beti onak, orduan badago potentzia, eta nik ustot gizonezkoetan bebai, baina emakumetan indarra handixa dagoela hartzen, eta Espainiak en general badauka potentzia, eta Euskal Herrixak esango nean destakatzekoa da. Albisteitan beti agertzen dira, bidazoa irun gizonezkotan eta bera emakumezkotan. Eta bi ekipuak, bai txapeldunen liga, bai liga bera lehiatzen ibiltzen diesen taldia dia, orduan bai Euskal Herrixa igual estatu mailan dagoen lekuik potentenetarikoa dela esan leike. Bai hori, eta gero hori, bai Euskadiko selekzioetan eta bai inbertitzen da, eta entrenatzaileak eta irten dira Euskal Herritik potentiak, bai. Eta hola talde guztokumen bat, hola bera komenta doz, ez da, hola ametxe bat, hola
Igual Euskal Herritxik kanpoko talderen bat gustoko batzu. Bai, hombre, gisa da, Euskal Herritxan hori, bera oso referentziazko taldea da, eta oso, eta hori, talde politxa eta potentia dauke. Eta gero Espainia mailan be badare, dago Canariasetan ekipo bat beona, badare ekipo potentiak, eta gero ja potentzia handixena gongo zen Europa mailan, Noruega, Dinamarca, eta holako ekipoak, diez Christian Sand bat, niri pentsatzen jat, ekipazo, eta ez bakarrik ekipoa, baizik eta kluba, eta bera, badare horre ekipo politxak, eta... Igual Dinamarkatik Gasteizera autobusian ibiltzeko apur bat komplikau alde horretatik. Oeto, bera ja Gipuzkoan ja mutur baten dau, baina... Zara Donosti ja gutxi falta. Ja gutxi falta. Hor ondio, behintzat esate duzu, 1 kilometro, ez da beste autobusian, baina ja Dinamarka, hor ja beste gauza batzu, pentsa berko zenun eitxia. Ta horrekin segituz, ikustu zure burua profesionaletan, ikustu zu aukera faktible bezala, ikusitza zure ingurukoak eta zela dabitzen eta... Oin bertan esango notzuk ezetz. Bai izan da txikitatik motibadoztan gauzat, beti esaten duzu ez, ze ondo gongo zan, eltzia, eta ja, hartu dituten erabakisek, bebai ez nire buruan konsienteki, baina bai izan da como un proiektu de, hostia, nik ez bali manera nahi, nire limiteraino heldu, ez nintzen igual bergaletik irtengo. Baina bai erabaki horrek hartu ditutela, eta oin zara hotz batian egonda, badagola grina pixkat, baina realista izan bia da bizitza hontan, eta ikuste, esan badakit, profesional bat, oingoz behintzat, profesional maila batian ez dagoela nire limitian diokan bajo hau dagoela. Gero zein edaki, heldu leke, oez, baina oingoz enduke esango. Ze adimu hitzen dia hor, bai beste kiroletan, nik jarraitze dutenetan behintzat, bai futbolian, bai ziklismoan, gero eta adin gutxiagoko jendia faten da profesional, eta gero eta gaztiagoak eruten dira, hori tendentzaio eskubaloian ere badao? Bai, normalian profesionaletara heldu biadienak, 18-17 urtekin ja badare ekipoetan fitxauta, ez dakize, edo kanteretan, bai, hori izaten da, ez igual futbola bezain monstruosamente, baina bai, egoten da. Eta hori, normalian 18-19 urtekin ja ez bali mazare, ez dakit, liga baten oso zaila izaten da. Badare kasuak, baina bai, normalian 18-19 izaten da, bari, azkenean potentzia geixen, eta motivazio geixen da guzun urteak. Orduan zuek asun izango zan, ontsi izango zan momentua, apur bat, hemendik pare bat urtera, 3 urtera, ja erantzun hoi, galdera horren erantzuna ja, seguru jakingo zu ze izango dan. Eta oin apur bat, zauz hortxe, a ber, ze gertatzen da, ez? Bai, baina, bueno, ez da, bai, Holanda, eta gero, heltzen bali bada, ikusiko da ze erabaki hartzen duten, baina ez da nire buruko, ez dakitzelan. Obsesio bat. Ez da nire obsesio bat, hilbian naiz, aztian ziar, eta entrenatzen jumin naiz, eta ez dakitzein biot, profesionaletara heltzeko. Osa, ez da nire objetibo principala. Hau da, bada aukera piloa disfrutatzen dutena, eta exigentzia maila hori bai nire itxo dutela eta disfrutatzen dutela, baina ez da bihurtu obsesio bat, edo ez da bihurtu nire enfoke principala. Heltzen bada, ondo, ez dut zelduko danik, eta lehengo da jarrera honegaitxik, hau da, heltzen dianak benetan dialako sakrifizio bat itxen debela, eta benetan darela oso enzerrota hortan, baina ez da, oin arte ez da izan nik hartu duten, jarrera edo, eta ikusiko, baina, bueno. Ba, oin imagineuko hau, heltzen zaela. Ze kompetizioetan guztoko batzu nibiltzia, ze hor txapeldunen liga, klub mailan, mundiala, olimpiar jokuak, ze guztoko batzu, nola, ze izate dutzu, hemen, guztoko baten hemen parte hartzea, egun bia? Bai, nik uste dute txapeldunen liga izango zela, bai, Europa mailan, kriston potentzia daukala edo la mundialak eta bai, baina ez dakit. Nik uste dute hori bai da, zehose igual esporadikoa edo, selekzio baten parte izatea eta gero errek bai motibo aldotz, baina urte guztian ziarren dozun lana, zure jendiak, zure klubakin, urte guztian ziar, urte guztia preparatu eta urte bukeran txapeldunen ligara heldu eta txapeldunen ligako Final Fourra jolastu, izan bia da, prozesu baten bukaeran, kriston satisfakzioa izan bia da, eta zure klubakin eta hori oso guaia izan bia da, baina, bueno, osea, orduan,
Orduan, eskubaloian be Final Fourra dago. Da, balonzestuak egin igual, hori, saskialoiakin antz gehiagukiko hau futbolakin baino. Bai, hori da, bai, itxen da, bueno... Faten da sede batera, izango ala, seguramente... Alemanien uste dut izaten dela. Beti toki igualia. Esango nean bai, ez nago seguro, ni, ez nahi zo jarraitzaile zutxua telebistan eta hola ikustekoa, baina esango nean bai ez. Eta hori, Final Four bat jolazten da, eta bertatik ateratzen da. Eta hor goitzen da bitzenetik, jokalari guztokoren bat eta badukozu? Hola, zateasun hau guztetat, zela jokatzen dauen, zela bitzen da? Bai, badago eskerti bat, ni eskerti izan da. Izan, eta gero edizioa sartuko, argazkiren bat honek, telmo. Ana Bikarie bat ditzen da, erduza da bera, eta jolazten daue oin Noruegan, Vipers Kristiansanden, eta makina bat. Osea, neurtzen dau, nire moduan, igual gutxi hau eta dana, osea, ikusitxa beste jokalari batzun alturak eta zabalerak, eta zebez, osea, eta dauka kristonabilidadia, eskertixa da, itxen dago, vamos, danetik, mariatzen da mundu guztia eta kriston makinia da, osea, bai, pertsonari bai da. Ba hori, eta gainera ez oso erreala, nire alturakoa da, nire ezaguarri berdina dauzka fizikoki, ez da esaten zula, orduan bai, meritua. Taina zure posizio igual. Bai, jolazen dago geixau erdialdian eta lateralian, baina bai, estremoan bebiltzen da, eta bai, makina. Eta, ja eskubaloiakin, probaduzu beste eskubaloi motatzuk, adibidez, badau, ondartzan jolasten dan, ondartza eskubaloia, bai. Ondartza eskubaloia, eta probaduzu eta ibilizaz? Bai, probatuta daukat, ibilizanga lehenengo, zarautzen antolatzen da txaparrotan, dala ondartza eskubaloian jaixa. Zarautzen ibilitza. Zarautzen, bai. Ondartza eskubaloian jaixa, edo, ibiltzen dira, antolatzen da txapelketa lagun arteko bat, kuadriak eta holan apuntatzen diala, ustaieko lehenengo asteburuan edo, eta horri bilizanga txikitan hola kuadriakoak eta jolazten, eta baina hori bai da, ez da kompetizio bat, da, sin más, totalmente libre, bakitzak jolazten da nahi da ben moduan, eta gero bai bilizanga Gipuzkoako selekzioko ondartza eskubaloiko taldian, kompetizio batzuk jolazten, eta hori, eta oin bai jarri da geixo martxan, kompetizio ezberdinak asteburutan herri ezberdinetan, eta aurten badare Horixon eta Zarautzen, eta badauko asmoa apuntatzeko, baina hori bai ez da, osea, badare klubak eta hola, baina gu adibidez, apuntako gure ekipoko batzuk, ondo pasatzera asteburu bat jolaztera. Joango zaizu ekipoko batzuk, torneio bat egongo jendia, ez dakizena eskualoko baloi bat zedan, eta joango zari zure ekipoko hiru, ingo zue danek irabazi, eta, bueno, azte buritxo bat, hemen ondartzan. Ez, jende makinia badago, eta badago jendia, ibiltzen dela txapelketa profesionaletan ondartza eskubaloikoak eta hola, baina, bai, gu bai jongo gaola, gu batzuk ondartza eskubaloia oso gutxi jokatu dou, dani lehengoa, zarautzekoak, nire ekipoko batzu, txikitatik, baina, bai, disfrutatzera, eta bai hartzen dau beste kutsu bat, kompetitibidade hori pixkat alde batera laga, eta disfrutatzeko, kriston ambientia goten da, uda da, playan be ambientia goten da, musikia, ez dakize, partiduak, oso politxa izan da, bai. Zenbateko taldea dea? Izaten dira, ustot jolazten debela, lauk, portera bat, eta eske hor desberdina auraute gisa, gero sartzen da porterian ordez beste jokalari bat, eta biltzen da, bai. Hor orduan, guiruro faten gaz, realizadoria Telmo Gorkatani, bat falta, topago norbait, ez? Itxeko, topago norbait, ez eta Telmo gaietz. Fango gaz, a ber zitzen gaben. Eta gero ja eskoloiakin apura bukatzeko, zure aizpabe mundu enten dauz hartute, okerrez bana sueño pare bat urte gaztiagoa, ez? Bai, 2 urte gaztiagoa. Zer ikuste zu? Zure alkure ematen muten dotzazu eta segitzeu, uste zu zehose zure pausuek apur bat jarraitzen ditudula? Nera iztia da makina bat. Nera iztia bai da pertsona horretaiko bat esan duzula, tipa honi dauka kriston esfortzua itzen dau eta lehen kanta. Osa, una apasionada de balomano, dana, jarraitzen dau dana, ez dakize, eta berak hori transmititzen dau gero bere ekipuan, bera oin bergaran dago jolasten, eta bere indabe beraien aineko kriston ekipua, eta aholkuren bat, eske igual berak mamestan eri, ze benetan, osea, makina bada, eta aholkuren bat, ba hori, nik badaukatela igual esperientzia gehiago beste ekipo batzutan, edo kategorisa batzutan, nun egoera
eta batzuk dauzkozun, igual nera iztea kontekan estabenak bizi, eta holkua horti jungo zan, baina eskualean teknikoki edo taktikoki, vamos... Esango zainun zu baino hobio bat adana datorren. Desberdinaga, baina... Zek posizioa eta iguala edo beste toki bat? Berak primera linea jolazten da, eskumatixa da bera, eta bai, zentral, lateral ibiltzen da. Euskal selekzioan ibili da estremuan bebai, baina bai. Nere pausua jarraitzu ditu hor, Euskadin ni ibili nitzara lehenko, eta bain bera da bilela, eta bestela, vamos, dakina. Imaginatzen zuela patuak, bisok, talde igualian jartzia. Bada. Badauz hola, eskualoian bai, anai famatuak eta... Ez da bez, Dusebaiev bauek... Bai, Dusebaiev, bai. Olako zoze, baina nesketan, elorza... Aizpak, hori da. Bai, neri kriston lezuien gozostan berakin jolaztia, eta de hecho, Bergarako kluba da biltzaiatzen ateratzen senior ekipua, eta emakumetan senior ekipua ateratzen, eta oso politxea izango zen, bisok herrira bueltatzea, ni bueltatzia, eta jolaztia herriko senior ekipuan. Vale. Eta ja bukatzen fateko elkarrizketan zati hau, eta kolaboratzaile paso eman aurretik, apur bat, kontau, musika mundua gustatzea gatzu, ematen dau diesela bi gauza inkompatibliak, kirola itxia eta musika eta gustatzea. Horren inguruan, saldo zu kontau. Bai, hori komentatu duzuna inkompatibilidadiana, nik notau izan dut, ni txikitatik sartu izan ez musika munduan, nire bigurasoak bai musikoa dialako, eta nire ama bat ezbe, eta, txikitan biolina ikasten hasi nintzen, eta hortik bajun naiz gero saltzeatzen etxian, bakezi gitarra, pianoa, eta beste hainbat instrumentu. Kantatzen bebiltzen ga, eta hori dana. Ez da izan nire, eskualoia dan bezain enfoke principala musika, baina beti egon da hor. Eta inkompatibilidade horrena, nik askotan nire inguruan gertatu izan da, eske nik biolina lagabiot, eske futbolakin ja ezin dut. Osea, eske futbola itxen dut. Edo alrebez. Edo nik irola lagabiot, ez dakit. Bai izan da, entzun dutela nire inguruan, eske nik ja... Eta badagola zera hori ez. Eta nik beti izan naiz superaldekoa bisak aldiala kompatibilizau, obviamente bere neurrixan eta ezingo izan igual berako jokalari eta gero ez dakiz taldetan hori behola da. Baina hori, gaitxasuna balin badago, gogoa balin badago, nik uste dut kompatibilidad dela, eta nik eta nire familixan eta nire inguruko batzuk be, holaxe egin dugu. Egisa dagoen musikan ez nagola aktiboki talde baten edo ez nagola mundu hortan hain sartuta, baina beti da nire hobi bat, etxean beti nago musikia joten edo entzuten edo itxen, eta hori, eta proiektutxo batzutan parte hartzen dut, saltzeatzen dut, eta gustora. Eta egonza ja talde bat, musika talde txoren baten edo gaztiagoa zinen, no? Zokogun hor proiektu bat, familixako, nire gurasoen musika dira, orduan proiektutxo bat hor familixatekin, eta gero beste familixa musiko batekin bebai, ibiltzen ginela joten, eta ibili ginean hainbat gauzetan, danbaka lehiaketan bepartu arte ginean, eta olako gauzak, bai. Baina azkenian gero, hori, nire gurasuak dauke beraien mobidak, nire iztiak neriak, beste familixako semiak bebai, orduan nahiko, esporadikoa izan zen. Eta gero, talde bat olan ez, ni biltzen ez nire kontura, eta gero bai, talde batzukin edo pertsona konkretu batzukin bain dutela kolaborazioak, edo, kantu batzutako arregluak, eta olako gauzak. Baina ez, holan talde proiektu bat ez daukat, nahiko proiektu da eskubaloia, eta nahiko lan emutoztu. Purat epoka kontua behizango da, ez? Ontxe, eskubaloiakin eta gustora, eta igual musika apur bat aparteuta, baina gero libri hau egote zen momentutan, aldozu berrio bezue bizitzan espazio handixau emun musika zea, eta aparte guztiz albora utzi barik, ez? Bai, hori da, osea, totalmente, eta ez deskartatzen, eta eskubaleian nire ibilbidea bukatzen danean, edo, ikusten dutenien ja badagola beste plano baten, musika beti hori klaro daukat. Eta hori, ez uda, jai eukitzen dutela kirolan aldetik eta ikasketen aldetik bai aprobetsatzen dut pila bat musikan, baina beti izan da nahiko barrura begira, edo nik etxian, edo nire mobidetan, edo nire lagunekin itxe duten gauza bat. Oingoz ez da teman ez dakit talde bat, edo itxeko pauso hori, edo, oingoz ez dut sentidu behar edo nahi handirik, baina, badago aukera hori.
Onaino elkarrizketia, oin mumitza paso gure kolaboratzailea itelmoi, eta ber ze joku, ze prestatu dauen guretzat, azalduko dozku. Beno. Zer moduz, elkarrizketa, entzuten nahi naiz eta superondo. Por cierto, ni baitaren musikaria naiz eta nire bateria baitare Eskubaloian egon zen, Donostian. Bai, duela urte asko, baino sutxua Eskubaloiakin, bai. Beno, gaurkoan joko horrek berri bat ekarriet, baitare albistea edo alpiste, gero esplikatuko izuela zer den. Así que goaz lehenengo jokoarekin. Beno, lehenengo jokoa oso simplea da. Zuk, imaginatu behar dezu, daukazula Dream Team bat. Vale? Eta Dream Team hori aldezu sortu ez bakarrik jokalariekin, sino que historikoki pasairen pertsonai guztiekin. Adibidez, porterian Abraham Lincoln. Jo que se, nahi dezuna. Osatu behar dezu, Eskubaloiko, gaur eguneko Eskubaloiko talde bat, baina historikoki pasairen pertsonai guztiekin. Vale. Hor posizioak zenbat izango zen, gutxi gora bera? Vale, jolazen da bezeik eta gero hori da. Hor zazpi. Vale, jun esaten, posizioetan hau, tal, oza, ze posizioetan zein. Eza, ni bat izan dike hilda dauen pertsonat. Zu izan dike zu bat. Ni bat. Bai, baina izan zaitezke baitaren entrenatzailea, rollo manager. Vale. Eta edozein pertsona izan lehik, oza... Edozein. Elon Musk. Gorka Orbizu. Vale. Pivotian. Vale, bai. Logiko. Vale. A ber, jokoa manejatzen baten bat, jokoa... pentsalariren bat edo lan, porque hay que pensar, el juego. Baina hori ja entrenatzaile gisa, no? Bai, baina eske barruan egotia bat que tenga... Bai, no? Game tactics, game sense. Newton. Newton. Adibidez, bai, baloiaren parabola, gravitatia eta guzti, bai. Baina Newton ze posizionetan? Erdixan, Newton erdixan. Zentralian, bale. Gero, baten bat korrik aitzen da dena, ebeitzu, J. Martinako Ane Marcena. Bale. Atleta izan dela. Bale. Oso ondo. Ane beste estremoan, ni egongo nintzen estremo batian, bera bestian. Sabaktuak. Ez. Ez que Pedro Sánchezek dauka mundu guztia hartuta. Bai, portento fisiko modukoa, bai, no? Eta gero bateratzen ditxolako idatzixak, esaten bere Andrea eta zen amorauta dagoela, eta jazta, ja mundu guztiakin gelditu. Ikesako unas pizzas cojonudas, tuit hori da, vamos, restaurante Luna Rosa, ose... Ez horretze, baina da. Bai, baina urtero... Hori, abendu erizten da eta jendeak retuitea bitzen da. Uste, izango dela Espainiako historia, tuit hori. Bale, orduan, Pedro Sánchez portero bezala. Bai, nik uste dut bai. Orduan, falta jaku? Falta jaku bi lateralak. Vale. A ber, baten bat, kriston indarra ukitzea. Bueno, zuei imita bengo notzuen, baina ez dakitu hartuko zinuten nire gonbidapena taldion parte izateko. Nik belaunak oraintxe bertan, kesi jiu-jitsu, nik kesi kickboxing. Nik eskina baten, esan behar egot, hau, eta kordetanaz golba sartu, bat sartu den partio zuen, baina hortik eskinatik isa angulo barik, eta esan naben, buenas, puto amo, eta goratzenaz, ez da hitz, beratzi urten ditu, baina eske gogoratzen ez gol hori daukot grabauta. Osa, daukazu markauta. Osa, daukot hori, eta besteat multikiolien sartu nuen futbolien, ze jota txarra nintzen, botanoen ez dakin ondik, zazuten, ¿qué haces chutando? Nire gol bakarrataz baita, hotza, ze multikioleko, ez da, itxesan izotza, eta porteroek hartzera zoian, erresbaloen jakon, nabarrura pasan, eta kriston potra, baina goratzen asortaz behoi. Baina sartu nuen goloi eskualean, ustot, profesional batek, zuk, behintzat ustot, firmauko zenula. Bale, bardan fitxau. Gero ikusi barko zen goloria kanpotikan, efektukin, bai, buruan egiten dugu pelikulia, eta gero... Ni neuan, Guri pilo bat pasatzen jauze, YouTubeen botatzen dira gure partio guztiak emititzen. Bai. Eta itzen dozu gauza, ez dut, zari la puta ama. Ikusten dozu bez, eta ze mierda. Eta gero ez. Zuela, askotan, jartitzo zuela, bagakizu... Ez, partidotaren ez atrebitzen itxera.
Batzuk atrebitzen, profesionalak Nire itxola. ekipoko batzuk eta bai, oso makina. Falta zaizkigu bi lateralak, ez da horrein ikan. Bai. Vale, bi lateralak falta jau. Neri ez fitxau, ni suplente. Beste bi esan. Nik esan gorke lateral indarra izateko Ez que... Joan Pradels indarrangatik, powerlifter bat. Bai. Baina Joan Pradels... Fitness edo lako. Azpiazu, buah, Pentsado en gonbidatzea. Joan Pradels eta Azpiazu Fitness. Bai, Oso loko, gazte. Piazu botatutu balonazo bat eta berrea. Bai, ez da. Ez, Aurpegira bakizue, dago tipo bat, memiak egite ditula, que tira paellas. Eta arrixak, onda batekin. Ikusi dut, zeo zen. Dago tipoa de esaten du, ¿qué tal máquinas? Orain frogatuko dugu, harri bat botatzea, eta ditu, dauka bideo bat, kristonona, da tipoa, balomanoko baloi bat botatzen ondarekin, eta emate ditu kriston balonazak. Tipo lateralean, eta ondarekin izango zen, vamos, Nik imparable. jarriko nauen pentsauko hainbeste powerlifting, osea, injarra daukon famoso bat, baina ez obiora jota, ez? Hola, ez da egite... Ala ere pertsonai publikoak dira, oza, Ez da Julian Jantzi bat, ez da egite. Bai, bueno, aukera bada. Ez dakit oso ondora emango ginean. Ekipoan ez dakit oso ambiente hona. Eta ez pasatzen. Kaizo taldia! Hemen gaude beste partidu batian! Baitxo, Julian Jantzi ez baina lurre rekondo, ibiltzen dana konkistadorian oin presentatzaile moduan, eskugoli jokalaritza izan zen. Pues ya está, hor daukeu. Así que, lurre ez dela. Vale, hor daukagu gure gonbidatuaren Dream Teama. Así que, jungo gea, orain, albiste edo alpistera. Eskubaloia, hasiera batean, 11 jokalari ziren, 7 edo 6 ordez. Ez que zurtetara goiez. Eskubaloia ez da hain... Osa, ez da hain modernoa, eh? Lengoa Mikelekin hitz egiten ari ginen, eskalai buruz ez dela inaintzinako... Osa, kirol olimpiko modun, baina... Nik esango nan alpiste. Bai, nik ez da hitz. Kontra fango nintzen. Honetan, eta 7rekin bukatu zen. Galitzu nahi supergaizki. Hau ja Ez dakit, hor gauzia, eskubaloia edo fuola izango zan lehen. Emute hau, hola, 11 nazioa zen emute hau, protesta moduan, segatik hankakin hartuko baloia eskuakin eta azikoaz, igual baloia handixeia da, txikitu ingo. Hau dago eskubaloiko web batetikan jasota, eta leno 11 jokalari ziren futboleko kanpo batean jolasten zutelako. Baina klimaren aldetik eta varianteen aldetik, bultzatuta egon ziren leku itxi batera eta txikiago batera pasatzera, eta horregatik 7 jokalarira pasatzen. Orduan bai, futboletik eratorritako kirola da. Jatorritako bat da. Baina, asko aldatu. Bai. Ez da muten. Ja, bai, nekixen hori, ondo. Urrengoa. 1970 urtean, Europako Federazioak arau bitxi bat jarri zuen. Partido ofizial batean, baloia bakarrik hiru aldiz aldatu zezaketen taldeak. Urte bat geroago arau hau desestimatua izan zen, ez daukalako zentzurik. Zein, baloiak daneti dauz, ez? Zango dut, baloi bat, baloi mordua dauz erabiltzeko. Baina, esan duzu partido baten aldatzeko baloia. Bai. Sanzuten bakarrik hiru aldiz. Gaur, apur bat etorri zaz rebuzkau, eh? Bai, bitxia etorri naiz. Igual albiste, eh? Nik badakit oin zelan dan. Orain nola da? Orain dare bi baloi. Aukeratzen dira bi baloi, kapitainak aukeratzen da bezosketa hitzen danean zeinek zer kanpo eta zeinek atera eta zeinek defendidu hasieran. Bi baloi presentatzen dira, aukeratzen da bi baloiak, orduan jolasten da batekin eta bestia dago reserva moduan. Jolasten dozu baloi batekin, ikusten badozu gaizki dagola, resina daukala ez dakiz zer, edo dagola gaizki, aldatu zeinke. Eta gero goten diak eskupilota mesala, materiala esatik ditu, ez nago, motela baloia. Materiala motela. Oida, Bartzelonako entrenatzaile behazia modan jartzen hori, zela dau, el césped, o esaten da jota gaizki da la moztuta, ez da gitze, ba igual, ez? Ez que honek resina gehiagi dauko. Resina gehiagi zauko. Asko esaten da, asko. Airea. Jendeak eskusa moduan bebai, eski jolastu eta eski baloia, ja, bueno, baloia, baina... Baloia eta zuze, eta zuze. Bai, bueno. Ba, orduan, albiste o alpiste?
Koldo zu lehenengo? Bueno, zuk lehenengo esan. Nik? Bai. Albiste. Albiste, Koldo? Ez que ez dakit kontra fan edo aseguro ez irabazten oien ez. Entzuzu, gaur egun bi baloi dira. Ar, ez que niri logiku, oza, zintzoan ez, niri logiku eritzuat izetia albiste. Orduan... Bueno, urte bateko kontua bada, igual cagada de la federación, de Handball Federation. Handball Federation. Mundial Handball Albiste Federation. biok, albiste biok, bai. Hau bai. Ez, alpiste da, Koldoren baserrian egin nun albiste bat goizeko ordu bitan. Ez duk idea gehiagorik eta justo bi dira gaur egun, oseke, irutik bira, ostia. Claro. Ondo jokatu, eto, Igual horti pentsauta, apura tonto, esan gau bi dauzela, esango hor iru jarri zuten eta gero desestima. Claro, Igual, bai. Ez dakitzen bat ziren leno eta gaur bira, baina leno ez dakit. Nire burutikan atera dan albiste bat da. Alzeina urrengoa. Ados, urrengo albistea, eta honela dio. Espainia, gaur egun, eskubaloian munduko potentzietako bat da. Bueno, hori albiste izango da, Super erresa. Hori albiste izango. Bueno, a ver, es que ze da munduko potentzia izati. Erlatiboa da hori, Osea, esan nahi dut. Pista, medalla olimpikoekin batera doan albiste bat da. Albiste. Albiste? Bai. Osea, Dinamarca, Noruega, Suecia, ibiltzen dira hor, nahiko potentia dira, hori zu jakingo zuni baino beto, baina talde kiroletan orokorrian Espainia... Kasu egin eta zan albiste. Bega, koldo da. A ver, es que guztetan onartzio, baina ez Espainia da, baina... Bai, albiste. Ba, alpiste da, broma da, albiste. Vamos, examine man. 2005... Ya te has apuntado, mina ez balonmanotik ez dela. Bikampeoi mundialak 2005an eta 2013an. Europako bikampeonatuan baitare 2018 eta 2020. Joko olimpiarretan 4 brontzezko medaia lortu zituzten, Atlantan 1996an, Sydneyen 2000an, Pekinen 2008an eta Tokion 2020an. Así que Espainia da old school joko olimpikoetan eskubaloiari begira. Super old school. Ez da imutietan, nesketan da baina. De hecho, ez dakit, gidoian jarri dizu, baina ez dezu esan, eskubaloia integratu zen 1926garren edo 1934garren urtean joko olimpikoetan. Ja, urte batzu badoia, ez? Bai. Eta neskak eta mutiak ibiltzen dira, neskak egalitzu zian mundial batian bigarren, eta bixetame. Oin egisa da gizonek eskuek daukela potentzia gehiago, baina... Osa, eksponenteenak futbolan bezala... Bai. Gizonezkoak izan daitezke. Bai, baina egisa da azken urtietan emaitza hobiak lortu debela gizonezkoak. Bueno, futbolerien nik esango nakoin emakumezkoak potenteo da bitzela, Zer mundiala irabazi zauien? Bai, hori bai. Esan nahet gure gizartean nola ikusten ditugun kirolak eta nola perzibitzen ditugun gizonezko kirolak edo emakumezko kirolak. Osa, nik perzibitzen nun eskubaloian emakumezkoak finagoak gizonezkoak baino. Osa, baditu alako neska lagun gehiago eskubaloian ibiltzen dienak mutia baino. Bai, egiz esan ez da, nik ez dut ikusten eskubaloian dagonik, hainbeste badibidez futbolian ikusten den desberdintasun hori, baina bai, egisa da, beti integrauta dagoela hori. Baina, bai. Azken urtietan mutien emaitzak edo igual ekipoa ez dagolako transizio, badago transizio ez batian, generazio aldaketa eta, baina bai darela emaitza hobiak lortzen edo urtero itzen dian europeo eta mundialetan badarela, favorituetan bai edo bai. Eta emakumezkoetan, beti gelditzen dira hor, pasatzen dian ez. Baina, emaitzak bisak lortu da historikoki honak. Bai, eta horrezan biharra daue bai. Igual, futbolian muten jakon bombua gizonezko eta emakumezko futbola hori alde bate utzita, beste kiroletan, azken urtetan nik ikusiot eta bai eskubaloian, eta nik ziklismoa zehitzotela, emakumezkoen kirolak, doie, alako zaratek atera barik, baina urtetik urtera gora. Bai. Vale, oso ondo. Ni kirol gutxi. Osa, ez der. Vale, eta azkeneko albistea. Nola goiez?
Bat huts. Bat eta bat. No. Eta bat, ez bi eta bat. Bi eta bat, bi eta bat. Bi eta bat. Bai. Vale, honetan, saiatuko naz, desadostasuna egoten bizon artean apurat. Tentzio bat, ego? Vale, ba, horrela dio. Es que hau supero nada. Horrekin uste dut spoiler pixkat, induzula. No, es que hau supero nada, porque supero nada. O sea, vale. Vale. Grazia batu. Haur batek bere aitaren eskubaloiko resina topatu zuen etxetikan. Esango dut iria edo... Esan. Alemanian. Vale. Haur batek Alemanian bere aitaren eskubaloiko resina topatu zuen etxetikan. Ia apaindegiko produktu bat zela pentsatuz, burutikan jarri zuen. Gurasoek panoramarekin aurkitu zirenean, hile osoa moztu zioten, haur gaixua burusoia utzik. Bueno, burusoia egun batutarako. Egun batuta ez, hilabete oso batekaro. Bueno, hilabete baten... Bai, baina esango dut, poliki azten dala, baina... A ber, ez dakit, hain txarra resina ulian... Nik alpiste zango. Ai, ba, eske seguramente zeo zeaki. Ze resina alko... Eta ez dut esan bihar segaitxik. Nik? Ondori estatu duten hori. Ez que, nik esango nauke igual garbitzazula buru eta listo. Orain joku psikologikoa... Baina, bueno, fangunaz... Eta zerekin garbitzen dozu pega. Ez dakit, txamputa aurakin, ez dakit. Nik... Entzuna daukat, resina ez dela erraza kentzeko adibidez arropatikan eta... Bueno, fangonaz zure kontra eta hola, berdinketa bat, da goza bat. Eskual ni gero... Eskualoian berdinketa beba dau. Así que... Zezazuzuk alpiste, banik albiste, esango. Bai? Bai. Ba, alpiste da. Toma! Baita ere koldoren baserrian iako... Sorpresa de nadie. Albiste bat. Bai, oza, azkenean guk resinak entzen dugu kitarresina zakin, tala beste produktu bat, txanzula golan, eta errezkentzen duzu. Nola da, kitarresina za? Beste pote bat olan produktu, ez da gize produktu mota. Meinen ze testura dauka, hautsak dira, edo... Ez, txampu bat moduan. Vale, osea, densoa, osea, medio líquido, medio... Askotan gastatzen jakunian edo espalin baduko eskura dutxako akondizionariak, hileko akondizionariak. Eta ya está? Ez da inondo kentzen, baina bebai kentzen da. Osea, erraza da kentzen. Bai, baina erropatik eta higian nahi ez askotan gertatzen jau defenditzen zare, koleta guztian resina eta kendu izuen. Orduan, zuk experimentado zunez, ba, zer duzu, Claro. Eta gero, haitxa batek resina pote balin badauka etxean, suposatzen dut ukiko da bela ekita resinaz bat edo, ez dakit egungo dalako, ez da edukiko resina zinua zetxe. Hor logika erabilidozu eta nik ba... Zuk kontrara jontza. Bai. Baina, bueno, berdinketa hori be badau eskualoia. Bai. Ba, beno, hau izan da albiste alpiste eta Dream Team nire minisekzioak, eskerrik asko hemen egoteagatik. Eskerrik asko. Urrengora arte, nagazu buelta hau edo ez, ea zer esaten duen gero goienak, gure podcastaren inguruan. Horainik ez dute zer ikusi. Bigarren denboraldi bat favorez. Imaginau gero udaran honea etorri barriala grabatzea. Funtziona indolako, ez? Bai. Ba, beno, urrengo arte, eta ja utziko dizuet azkeneko 30 segundu hauek. Hitz egiteko. Venga, gero arte. Agor. Bueno, ba, hau izan da guztiza. Gustago batzu? Bai, oso gustora egiz esan da. Askotan, sartzen zanian zure egunerokotasunean, ez da konstiente, baina gero lakotan. Esplaiatzen dozunean zuk zertan itzen dozune, zelan ibiltzen zari. Ta hola podcast baten lehenko kaldixa, hola... Bai, podcaste ez duen, bai, elkarrizketak eta holan ez, baina podcastian, bai, eta gustora. Vale. Ba, oso ondo, ba hori izan da guztiza, ez da egin nahi duzun zoz esan horko kamarara, mesuren bat. Ez, ba, eskerrik asko gonbidatzearen eta eskerrik asko ikusten daren guztiak edo entzuten daren guztiai. Eta zuei eskerrik asko gu ikustearen, ze ondo gehatu da, nago, emuteot telebistako esatari bat. Ba hori, eskerrik asko gu ikustearen eta urrengo zaian ikusiko gaz. Debagoienako albiste fresko eta bulorik gabeak ikusi nahi badituzue, goiena.eus bizitatu.